Egunon, gaur genetikarekin hasiko gara, eta lehenengo ikusi behar duguna da Mendelen esperimentuak. Mendel, frantziskar bat izan zen, hemeretzigarren mendearen erdikaldean gutxi gora bera bizi izan zena, eta berak esperimentu batzuk egin zituen ilarrekin, ilar landarekin. Zergatik ilar landareak? Bain zuzen be, errazoz, oso erraz landatzen direlako, oso azkar ugaritzen dira, barietate edo aldaera oso berrigarriak dituelako ikusiko dugun bezala eta oso errez autopolinizatzen dalako. Eta autopolinizatzea ez badanai oso errez egin aldira elkar gurutzamenduak. Ikus dezagun ze aldaerak dira berak Mendelek aztertu zituenak. Oso bereizgarriak dira ilarren hasiak edo forma kontutan hartuta edo leunak edo zigurrak dira eta kolorea kontutan hartuta edo badira berdeak edo horiak. Leka kontutan hartzen baditugu kolore desberdinekoak dira edo horiak edo berdeak eta forma ikusita ba ere edo leunak edo bihurrituta. Lorak ere izan daitezke kolore desberdinetakoak eta leku desberdinetan kokatuta egon aldira, edo muturrean edo barbakoitzean. Eta gainera landareak dira tamaino normalekoak edo nanoak. Hiru esperimentu egin zituen, da orain ikusiko duguna izango da lehenengoa. Bere esperimentuak egiteko bi lerro puru gurutzatu zituen. Lerro puruak zeintzuk diren? Ba, belaunaldiz belaunaldi ezaugarriak mantendu egiten dituztenak, adibidez. Ilar landare batzuk beti ematen zituzten hasi horiak. Eta beste ilar landare batzuk belaunaldiz belaunaldi berde koloreko hasiak ematen zituen. Berak egin zuena izan zen autopolinizatzen itxi gabe elkar gurutzatu. Eta zer gertatu zen? Ba, urrengo belaunaldian, danak irten ziren kolore berekoak. Hau da, gurutzatu zituenean horiak eta berdeak, danak ateratzen ziren horiak. Landare hauek hibridoak diren, ez ziren lerro purukoak, baina guraso baten ezaugarri mantentzen zuten. Berak bereiztu egin zituen ezaugarri edo aldaera horiek. Gainertzailea izango litzateke agerian agertzen zena eta izkutatuta bezala ikelditzen zena, hori aspirako deitu zuen. Bigarren esperimentuan egin zuena izan zen, ba, lehenengo belaunaldian lortutako hasi horiak utzi zituen autorrenaltzen. Eta ikusi zuen urrengo belaunaldian, FB izeneko belaunaldian, aurreko belaunaldian desagertuta moduan gelditzen zen aldaera berriro agertzen zela. Eta gainera, hasi horiak eta berden arteko relazioa beti izan konstantea, 3-1 proportzioa mantendu egiten zen. Eta gainera, konturatu zen proportzio hori mantendu egiten zela, edo zein karaktere kontutan hartuta. Adibidez, hartzen bazuen landaren tamainia kontutan, eta gurutzatu egiten bazituen tamaino normalekoak eta nanoak, lehenengo lanaldian, danak ateratzen ziren normalak, baina gero, bigarren lanaldian, 3 izeko ziren tamaino normalekoak eta bakarra nanokoa. Horrekin esan konformatu eta beste hirugarren esperimentu bat egin zuen. Kasu honetan, bi karaktere batera aztertu zituen. Lehen bezala, bi linea puru hartu zituen eta gurutzatu egin ziren. Gurutzatu egin zituen egian, errealitatean zeberak bere bidi behar zan lan lorez lore polinizatzen. Bueno, balde berean begiratu egin zuen eta kontutan hartu zuen hasien kolorea eta hasien forma, zen nolako azala zeukan. Eta gurutzatu egin zituen landare horiak, bueno, barkatu, hilar hori eta leunak ematen zituen hasiak eta hasi berde eta zimurrak ematen zituena. Eta zer lortu zuen? Ba, aurreko bezala lehenengo belaunaldia uniformea zen. Alde guztiak ateratzen ziren berdinak. Hasi guztiak ziren horiak eta leunak. Eta hori, gero ikusiko dugu, edo zein ezaugarri kontutan hartuta. Baina horreko bezala, bigarren belaunaldian, berriro agertzen zen, izkutatuta bezala gelditzen zen ezaugarri hori edo aldaera hori.
eta kombinazio posible guztiak lortzen ziren. Hau da, hasierako landareak ematen bazituen ilar hori eta leunak, eta beste landarek berde eta zimurrak, lehenengo lanaldian danak ziren hori leunak, baina hemen agertzen ziren 9 hori leunak zirenak. 3 hori zimurrak zirenak. Beste 3 berde leunak zirenak. Eta bakarra, izango zan 16, berde zimurrak emango zuena. Orduan, hortik ondore bat atara zuen. Berak ondino den ADN eta GN hitzak ez zituen ezagutzen, ondino erabiltzen hasitxe bez zeuden. Ez zuen ezagutzen guk gaur egun dakiguna. Berak faktore hitza dira zizuen aldera horiek izendatzeko. Eta berak esaten zuen faktore bakoitza bere aldetik ere datu egiten zala. Ez egun lehen loturarik kolorearen eredentzia eta zalaren eredentziaren artean. Eta hori hobetu ikusten da, grafikon hau begiratu egiten baduzu. Gaur egun Mendeleen terminologia zarkituta gelditzen danez, terminologia berriago bat erabiltzen da. Ikus ditzagun oinarrizko kontzeptu batzuk. Genetika izango litzateke eredentziaren mekanismoak eta ligiak aztertzen dituen zientzia. Genea izango litzateke edozein ADN zatia zeinaren informazioarekin posiblea da RN motaren bat sortzea. Lokusa izango litzateke gene konkretu bat, kromosoma konkretu baten non zehazki non dagoen kokatuta, lekoa kokapena izango litzateke lokusa, eta leloa izango lirateke karaktere bat kontrolatzen duen genean nolako aldaerak euki aldituen. Ba, kasu honetan, ba, landare moreak edo landare zuriak markatzen duen alelo izan daiteke justu lokus honetan dagoena. Banakoak izan aldira homozigotoak, lehengo lerro puruak bezalakoak, edo heterozigotoak, lehengo hibridoen pareko izan hori iratike. Lehenengo kasuan aldeloak edo aldaerak berdinak dira, eta begarren kasuan aldaerak aldaeren nahasketaz sortzen da genotipoa. Gero ikusiko dugu zer den genotipoa. Aleloa edo aldaera izango da gain hartzailea, hau da, gurutzaketetan agerian gelditzen den ezaugarria, eta esperako izango litzateke desagertuta moduan gelditzen dena, eta horrengo belaunaldian agertu iten zena berri. Genotipo izango litzateke gene guztien multzoa, hau da, banakoak gurasoetatik eredatu dituen gene guztiak, eta fenotipoa aldiz izango litzateke gutariko bakoitzak, banako bakoitzak adierazten dituen karakteren multzoa, hau da, agerian agertzen dena. Genotipoa eta ingurugiroaren arteko elkarrekintzaren ondorioz zehaztu egingo da fenotipoa. Eta hemen daukazu adibide bat. Kasu honetan AA, A handia adierazi nahi du horia eta txikia berdea. AA lerropuru izango litzateke homozigotoa izango da, baina kasu honetan gainertzailea. Eta atxikia txikia izango litzateke homozigotoa, baina azpirakorra. Eta bien gurutzamendua sortzen den handia txikia aldiz heterozigotoa izango da, eta genotipoa handia atxikia izan da, fenotipoa izango da horia. Eta horrekin amaitzen dugu genetikaren lehenengo parte.